Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon entzule guztioi, egunon Goiuri, egunon Mai. Egunon guztioi bai, eta Happy Wine Month. Egunon ekipo, hoi da, Happy Wine Month, topa! Eta jakinetik ez zera arraio den Happy Wine Month hori. Ba oso argi dago inigo, antzinako Ingalaterran urria Wine Month edo ardoaren hilabeta deitzen zen. Eta urriko 10 egun pasadiraia da, eta oraindik ez du ardoaren hilabetea ospatu bar den bezala. Topa! Topa! Ardoko dinaparra nahi nuke orain edan orain bertan. Red, red wine Ardoko dinaparra beste lasaka. Badakit ardozaleak zaretela biake, baina nik ez dut ikusten lotura hemen gaurko sarrerarekin aitzakia bat dirudi. Ea baino, zuk badakizu adibidez gaurko egunez 1813an Berdi konposatzailea jaio zela? Bai, eta esango diazu orain Berdejo ardoaren izena Berdiren gatik dala, ezta? Boa, ze txarra txistea, eta zeuna ardua. Beiraino, Giuseppe Verdi Parmako probintzian dagoen Busetto izeneko herrian jaio zen. Bere aita taberna txiki baten jabea zen, non bertako hainbat maaziko ardoa saltzen zuen. Seguruenik han sortu zen gure Giusepperen lurra eta ardoarekiko zaletasuna eta maitasuna. 1851an Berdik Villa di Santa Gata finka handia erosi zuen. Buseto ondoan Piazentzako probintzian eta geroago ardoarekiko zuen maitasun handia zela eta maasti handi bat landatu zuen bertako lurretan. Ez darritzekoa, Berdiren operetan maiz ardoarekin lotutako eszenak egotea. Adibide argiena kaso, La Traviatako Libiamo Neglieti Calici izan daiteke, Brindisi edo edateko abestia ere deitzen dena. Protagonistetako batek ardoarekin topa egitea proposatzen du, eta gainerako aktoreak koruan batzen dira. Libiamo neglieti calici che la bellezza infiora e là fuggevo l'ora sinebria voluta Libiamo. Haizue, baldakizue zein artista handi zaindu zuen txikitan bere amonak eta ardo beltza jarri zion biberoian, germenak hiltzen zituelako? Ardoa biberoian, artista amona. Ze artista da hori? Madame Edith Piaf! Edith Giovanna Gassion, Edith Piaf izenez ezaguna, Grasen hiltzen 1963ko urriaren 10ean. Abeslari, konpositore eta aktore frantsesa honela definitu zuen Jean Cocteau. Edith Piaf aparta da, imita ezina da. Edith Piaf bakarra izan da eta ez da gehiago izango. Giro eta zirkustantzia gogorrean hasi eta ez izen. Eta egia da bai, txikitan bere amaren aldeko amonaren esku utzi zuten eta esnearen ordez ardo zelikatzen omen zuen. Horrek mikrobioak ezabatuko zituelako aitzakiarekin. Ez diazu esango ardo gorri naparra probatu ondoren idatzi zuela La Bien Goz, ez da? Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi pour lui dans la vie. Uste dut harrapatzen ari naizela gaurko erronka bikote. Duela 39 urte gaurko egunez Orson Welles zendu zen, eta Welles eta ardoaren arteko lotura bat badago, ezta? Bete-beten, Orson Wellesek ardo iragarki bat egin zuen. Orson Wellesek bere azken urteak oso asmo handiko proiektuak amaitu nahian eman zituen. Diru pixka bat irabazteko Shakespearen pertsonaiak antzeztu zituen altzuen lekuan, ala nola Paul Mason ardoaren iragarki batean. Urte batzuetarako kontratu esklusibo bat sinatu zuen marka horrekin gainera. Iragarkirako aukeratutako pertsonaia Falstaff izan zen, baina Orson
piripi agertzen da anuntziotan. Orson Wellesi ardo ona gustatzen zitzaion, asko gustatzen zitzaion. Arazoa, iragarkitako ardoa etzen batere ona. Are gehiago, aipaturiko ardoa inoiz probatu ez zuela ere aitortu zuen Wellsek. Naiz eta iragarkia ikusita, filmatzera joan zenean asko zobeak litro batzuk eraman zituen gorputzean. Ardoa eta gizonari joaz kantatzera, Ardanandere gizena entzule dutela, gizonak galdetzen dio ona joten zera. Onbilean nago eta hasi zaizeratera. Ardoaren ardatza jarraituz ondo legoke Karra Elejalde ipatzea, ezta? Karra Elejalde, zeatik. 8 apellidos baskos pelikulan txikitoak eskatzen ditulako? Bai, baino ez, alegia, ez horregatik bakarrik. Karra Elejalde aktoreak bere pisua jaso zuen ardotan, Valladolideko semintzi jaialdian. Ribera del Duero jatorrizko deiturako upategiek eskaini zuten saria. Nik ere nahi dut. Eta gainera Karra, jekorako match bilketaren festako pregoneroa izan zen 2017an. Goirizuk ere nahi duzu, baina aukeran, eman bar balin badigute, hobe niri ematea, ze ardo litro gehiago dira. Litro gehiago Gero dira. banatuko dugu. Gero hemen trapitxe egingo dugu. Ados. Eta kontuz, 2009an Arabako Errioxako ardoaren enbaixadore ere izendatu zuten, eta 2015an La Puebla de la Barkako uztaberri egunean parte hartu zuen. Bueno, ez utzi match zukuari esker aria galduko duzu bestela. Carlos Karra Elejalde garaia, aktore eta humorista arabarra da, eta gaurko egunez, jaio zen, 1960an Gasteizen. Gasteizen, Egiazabalen ibiltaria dagoen irian, askok diote Jakometiren ibiltzen den gizona eskulturari omenaldia dela. Tiempo en ese lugar donde hoy los bosques se visten de espinos, se oyó la voz de un poeta gritar: caminante no hay camino, se hace camino al andar. Golpe a golpe, verso a verso. Alberto Giacometti suitzar eskultore, margolari eta marrazlea zen. Gaurko egunez jaio zen 1901 30ean mugimendu surrealistara batu zen eta hamarkada batean mugimenduko eskultore garrantzitsuenetariko izatera iritsi zen. Surrealismoa 1935ean utzi eta estilo pertsonalagoa lantzen hasi zen. 57an garatu zuen bere estilo ezaugarriena, giza irudiak. Batzuetan taldeka, asko sufrituaren itxura izaten dute, oso luzeak eta meheak dira. Eta ardotik ez aldentzeko 60. hamarkadan bodegon kon garrafon koadroa pintatu zuen. Nik uste dut Alberto Giacometiren ibiltzen den gizona, txikitok edatera joan zela, dato kalera eta Egiazabalgo ibiltaria bihurtuta ateraz. Bena mai, argi dago zurea, Zango nuke. fantasia dela. Fantasia, txak, toma! Baldakizue gaur bezalako egun batean Walt Disneyren fantasia filma estrenatu zen. Oi. Fantasia marrazki bizidunetako pelikula klasikoa da. 1940an Walt Disneyk estreinatua, animazioa eta musika klasikoa kombinatzen dituena. Elkarrizketarik gabe. Eta mahatxaren zugutik ez aldentzeko, fantasia filmean bada estena bat, non bako edo Dionisio jainkoa ikus dezakegun faunos eta zentauros inguratuta ardoa egiteko zereginetan. Ze ona fantasia pelikula benetan. Aizue, baldakizue fantasia pelikularen sortzaileen taldean Ruthie Thompson izeneko emakume bat zegoela? Noski, 3 urte pasa dira Ruthie Thompson hil zenetik. Animazio artista estatubatuar ezaguna izan zen. Batez ere, The Walt Disney Companyk ekoitzitako animazio filmetan egindako lanarengatik. Ruthie Thompsonek 4 hamarkadaz lan egin zuen The Walt Disney Companyin. Disneyren urrezko garaian animazio filmetako lanik garrantzitsueren parte izan zen. Fantasia, Pinocchio, Dumbo, Mary Poppins, eta gezurra badirudie de 111 urte zituela hil zen. Eta behin baino gehiagotan aitortu zuen egunero ardo kopatxo bat hartzen zuela. Ardoarekin gaurkoaria oso interesgarri izaten ari da, baina ez duzu uste garrantzitsuena azten ari garela? Garrantzitsuena? Bai, handiena. Abai? Duela 260 urte, gaurko egunez, Fernando Amezketarra jaio zen eta ardoa medio 1000 pasadizo izan zituen ark. Lagun on batek enkargatu dit
bertso berriak jartzeko. Neonek ere badet gogua, haren hitza mantentzeko. Hauek izango dira Fernando, amezketarrarentzako. Festa denboran kanta ditza. Uste nuen zuzenketa egin behar nuela. Baina ez, 260 urte dira, Fernando Amezketarra jaio zela. Bai, 1770 laugarren urtean. Eske sartzen ari gara, Goiuri. Tolosalde. Ardoa. Taberna beti izan da bertxotarako giro aproposa. Fernandok berak aitortzen zuen ez entzun hau. Gizon pertsolariak badegu bai lan hau. Jaia arratsak tabernan 5:00 lau. Ezin erretiratu ez egun eta ez gau. Janta edan ta jokatu zurrut eta mamau. Sakelak badirau, okerrena nerau. Badet ezagoerau. Andreak zintzotzeko enkargatzen hau. Gaurko saioan ardo ona bezala, egunero betzen duten gonbidatu batzuk ditugu. Nola definitu gaurko kopa? Azteko sudurra. Jose Luis Napalekin hitz egingo dugu de narices emakume paiazoan jaialdiaren balorazioa egiteko. Jarraitzeko loturak. Dona Apeien Iznietorekin formula berri bat estreinatuko dugu. Irailean gure elkarrizketetan gehien errepikatu den gaia aipatuko dugu. Loturak sortzarena. Eta noski ahoa, tresna garrantzitsuenetako bat aktore batentzako. Ara, Erik Provence aktorea etorriko da bizitan. Eta bukatzeko gorputza. Zer egin lurperatuta bazaude eta bizirik zaudela konturatzen bazara, harka gusok mai gainean jarriko digu salda, hau. Ai ama. Aizue, prestal gaude botietik kortxoa kentzeko? Ez da atera hain ondo, Eske behar genuen profesionala, gure artista. Profesionala. Bai, prest, Urria ardoaren hilabetea bada. Kafea prestatu beharko dugu ajerako. Egunon sommelier Maiteo, kurriak 10 ditu gaur, eta osteguna da, ongietorri bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok, nola orkestuko du gaur? Karraska. Mai Gorostiaga Pozo jauna, egunon? Egunon guztioi, topa entzuleok. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandi anderea, egunon Goiuri? Egunon. Eta noski gaurko taldea osatzeko, bigarren kafeko bidelagunik zaharrena gurekin dugulako aurkeztuko dugu. Egunon, Done Apeian Iznieto! Egunon! Izketan ari zaizuena Uñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 816 garrena du. Urriak 10 ditu, goizak 10 eta 21 minutu, gu hemen 4 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko. Horixe, ongiet horri. Naiz irratian zarete, bigarren kafean. Eta nik hemen zuzenketa bat egin behar dut, Fernando Amezketarra duela 260 urte jaiozela hori ondo dago, baina beste zerbait atzo esan nuena, ez. Bai, ez da gizu, Arriaga Antzokira zenbat dei bentsatuz asteburu honetan Ismael Serranok Bilbon jotzen zuela. Eta ez... Inigo, jartzen badu Ur 10, da urriak 10, alegia gaur, Donostiako
Victoria Eugenia Antzokien. Bai. Ismael Serranoren kontzertua. Jartzen badu, aza 12, ez da urriak 12. Da azaroa. Da azaroak 12. Atzo entzuleok akaso nastu zintuztedan, edo pentsatu zenuten, ni nastu naiz, ez, hemen, ni neun nastu nintzen, lasai. Gartxoti gaur kontzertura joateko animatu nahi genion hortan, ze gainera jogon bidapen batzuk eskeni zizkioten, eta ez zuela inbeste ezagutzen artista, eta Ismael Serrano Euskal Herrian gaur da, eta barru izango da, gero Logroñon, baina Euskal Herrian aste otan duen kontzertua, gaur Donostiako Victoria Eugenia Antzokien. Uste du, sarrera gutxi batzuk geratzen dira oraindik. Ismael kontuz tripodeak kotxea sartzerakon. Historionek mini taberna edo horrelakoren bat daukat artean. Ez, guendala astebete Madrilen. Bai, bere arrebak bazeukan liburu aurkezpen bat, liburutegi txiki batean, eta bukaeran tripode batzuk edo sartzen kotxerakoan, itxita plaza, terrorismo ez dakizer, susmagarri pertsona batek sartzen ez dakizer tresnak kotxean, bilakera ingo dugu eta gero komentatzen dugu ondo. Tira, maite duten tartearekin ekingo digu gaurkoari, eta maite duten tartea babiatzeko, nahi duzuzuk hasi Dona? Venga, Dona peian iznito, zina zure maite duta? Begira, honean entorrela istriputxo bat edo zer gertatu da errepidean, eta geldirik egon garratutxo batean, eta pasada, ambulantzi bat pasada aziztu bizian, eta niri asko gustatzen zait olako gauza gertatzen direnak. Estripuak ez, pena handia ematen dit, eta ere mugitzen zait pixkat tripa, baina ambulantzia bat pasatzen denean, errepidean, uste dut nolabaiteko fenomeno bat sortzen dela gidarien artean, batzuk ez dira mugitzen, ez direlako konturatu, beste batzuk superurduri jartzen dira, tazten dira gauza raroak egiten, beste batzuk, nik uste dut zerbait berezia gertatzen dela, eta momentu hori egia esan, jakinda zerbait ez polita gertatu dela, eta horrek pena ematen dit, ambulantzia pasatzen denean, momentu hori, ez dakit zerbait gustatzen zait. En el lado salvaje, tras el humo del jazz, el dulce calavera, el corsario de... Nere maite duta kontatuko dizuet, maite dut, paradojak zer direnez, ardoa, ari da nere inguruan alako burukon min batzuk sortzen. Azkenek urteetan, eta bereziki azken aldian. Eta zer diren paradoxak, gaur goizean Goiuri idatzi dut esateko, uste Goiuri, gaur saioa zuekin duzuela, zenik baditut gauza batzuk konpondu beharra nire bizitzan. Baina gero pentsatu, egia esan, saioa egitea neko terapeutikoa izaten da. Gainera, Dona, atxor emozio ningunan hariko gara, zeharka baldin bada ere, ondo etorriko da. Eta zer eta gaurko sarreran ardo ardatzola, goitik bera. Bida, paradojak ere, badira, akaso terapeutikoak edo horrela onartu beharko ditugu, eta gaur, azkenean pozik saioa egitez, ze esango nuke hau dala gure territorio naturala, mikrofon aurrean jarri eta bertxotan aritze hau. Gurekin beti goxo hemen, Hai entzuleak eta baita gu gaur. Hori da. O el agua de la clepsidra. Miran al cielo y piden un deseo. Ze kantu polita. La noche más bella. Ez ni nago Ismael Serranon historiarekin txundituta, begiratu dut, maizuk ere begiratu duzu, ezta? Bai. A ber. Egia astutan egon da honeko tripodearen ikerketan gundela. Ez, hemen. Gazte batek ikusi zitun como bi gizon edo arabe itxurarekin, armak sartzen behikulo batean Kaiao plaza ondoan. Bai. Hortik hasten da dena. Eta zien Jakob Zureda eta Ismael Serrano. Eta, claro, orduan... Sare sozialetan. Claro, erabiltzaile batek bideoa, inguruan bizi den batek, bideo bat grabatu zuen eta sareetan jarri zuen, ez? Esan ez, begira, ze ari den gertatzen hemen, arabiar itxurako bi gizon, armak furgoneta batean sartzea, beraz, orain polizia etorri da eta desalojatu egingo dute Kaiao dela, Madrileko ezakit. Mamian. Bai, hor muina, jende pila bat elkartzen da hortxe bertan, eta, izugarria. Eta orduan, ze gertatu zen? Twitterren, eske kanpotarrak, eske beti nola gabiltzan, eske terrorismoa, bla, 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 bla. Polizia jarri zuen, gure ikerketek diote alarma faltsu bat zela, ez zela ala izan. Baina ez duten zehaztu, zertzen. Eta, baina Twitterren antzebilen jendeak ikusi zuen zertzen.
eta zen Ismael Serrano eta bere kolaboratzaile bat, grabazio baten ostean tripodeak urrunetan sartzen. Zan bere arreba liburu baten aurkezpena, liburutegi batean, eta bukaeran, bi tripode horiek, ez da, ploter bat, sartzen furgonetan, eta kristona saretan, ez dakit, eskubiko bakigu zer, nola juten dira horrelako bullok, horrelako Nexus. Ederra, haupa Ismael, maite zaitu nik ere. Eta atxilotu egin zuten, momentu batean. Bai. Ismael Serrano. Ez da lehenengo ali izango. Baina bai, ala ere kontatu du, dena ondo, eta ez dutela gaizki tratatu bintzat. Bueno, badauka besti bat egiteko. Bai. Sabinak egin zuen bat atrakatu zutenekoa. Bai, acto de caballeros. Hori da. Eta egin zuten pakto bat, eta paktoa zan, zuek utziko diazue joaten, eta nik kantu bat egingo dizuet. Eta hemen nago nire hitza betetzen. Eta kantu egiten dira. Sabinaren abestia bukatzen du, bai. Mucha polizia. Bai. Aizue, hauxe, kantua. Me pillaron 10.500 y un peluco marca Omega, con un pincho de cocina en la garganta. Pero el tipo se dio cuenta y me dijo, hostias, colega, te pareces al Sabina, ese que canta. Hey. Bai. Gero, beti zalantza geratuko zaigu, ez? Artistek asmatzen ote dituzten historiak kantuak egiteko, nordaki, baina Ismael Serranorenak badauka behintzat parte poliziala kantu hori inoiz egiten badu erakusteko. Goiuri zen atzore maite duta? Bueno, kontatu behar dizuet, hemen ikusten dut lehiotik ez, euria gozo ari dela, haize boladek sekulakoak eragin dituzte azken egunetan, atzo bereziki Bizkaian, ikusi ditugu loiuko hegazkinak ze arazorekin ibili diren lurrartzeko. Baina, hemengo eguraldiaz gain, ni nago oso txundituta eta engantxatuta Floridan gertatzen ari denarekin. Milton urakana omen dator Floridara, eta orduen poliziak eskatu du, hainbat zonaldetan jendeak beraien etxeak utzi behar dituztela, eta joan behar dutela, ez dakit Georgiara edo Karolinara edo beste nora baitera joateko, ze Florida arriskuan dago. Ez gertatzen da jende asko erabaki duela beraien etxeak ez uztea. Batzuk, esaten dutelako, urakana, zer da hori? Naiz eta urakana den gehien aurre ikusi daitekeen fenomeno naturala, eta beraz, aukera gehioan ematen dizuna zerbait egiteko horren aurrean. Jendeak esaten du, nien geratuko naiz. Eta orduan nago engantzatuta, Instagramen eta TikToken ari naiz jarraipena egiten denbora guztian, ze jendeak jartzen du, ni hemen geratu naiz, eta begira, lotu dut etxea, ez dakin nola zintxa batzukin, lotu dut etxea lurrera, eta holaxe, edo ni hemen geratuko naiz nire katuarekin, eta ez dakiz, eta orduan, eta katuak Milton izena du. Baliteke. Oso katu izena da, Milton, ez? Aktualizazioak egiten, esan ez abidan, hemen jarraitzen dugu, eta batzuk erakusten dut, ez? Lehioa nola mugitzen den, eta, baino nago, engantzatuta benetan, eta bereziki dago etxe bat Puerto Ricokoa den familia batek, Floridan bizi da orain, eta egin du etxea, dala txalet bat, zintxa batzukin lotu, eta esan du, igual honek, etzaio inorri okurritu, baina aizeu bola bat balin badator, eta zintxekin ondo lotuta balin badago ja, aian etxeak, ez du alde egingo, ze badakizu estatu batutan etxearen egiturak oso ez direla hemengoak bezalakoak, eta asko zelenago erortzen direla. Eta orduan, Twitterren dago mundu guztia, mesez, Juan updateak ingura melima zaudete, zintxean etxearen updateak egiten, eta engantzatutan. Zarantza da, zintxean erresistentzian konfiantza absolutua. Nik zintxekin egin ditut astakeriak, zintxa da gauza bat marabillosoa. Baina zintxa nun lotzen dute? Lurrean, kanpin dendaren, zea? Galdetu zintxani. Ikusten duzue? Begiratu streamjarra jarraitzen ari zaretenak, ikusiko duzu. Zintxa honak, kamioi zintxak dira, horrek igual 15 centimetroko zabale daute. Pasilloa kamionetako utzi du, eta ondo pentsauta, Bai. Megazintzak dio arkagusok. Espero dugu dena tifoia urakana dena delakoa pasatzea, alik eta kalte gutxien egitea, eta
gizon hau, eta bere familia ondo egotea zientzen kontzeptu honekin. Jon Lisek dio urakana edo tifoia? Urakana. Tifoia Pazifikoan eta Asialdera juten direnean dala, eta urakana da Kariben edo zea... Eskerrik asko, maite duta baldin baduzu, labur-laburrean kontatu behar diguzu. Bai, supermotza bihar eta etzi ikusi-mikusi jaialdia saran, gazte eta umentzako literatura festatxoa edo azoka, gombidatu da denok. Haupa Sara, haupa ikusi-makusi. Bai, bihar ikusi-makusiren inguruan ariko gara, Amaia Henebutekin, eta ordua zehaztu behar diogu, hori ez galdetzen, ointxe botako diogu, Amaiari biharko itzordua, baina horren inguruan ariko gara bigarren kafean. Aurrera egin behar dugu entzuleok, goizeko 10:32 minutu, hemen bagenuen maite duten bate iritsi zaigu, baina luzegoaz, bihar elkarbanatuko du maite dut hori, eta orain esandakoa. Aurrera goaz, giro goxoan gainera. Iepa, goxoan bai, baina abesti bakarrerekin hobeto. Aipatu dugun bezala, gure emozioen terapeuta Dona Pelleniz Nieto gurean da gaurkoan, eta pentsatu dugu denboraldi honetan gauzatxoak pixkat aldatuko ditugula, ze ja Dona aspaldiko laguna dugu, eta esan dugu, venga, hankaz gora jarriko dugu bere sekzioa, eta orduan pentsatu genuen. Zergatik ez dugu hilabetean errepikatzen den gai bat hartu, ez? Gure elkarrizketatuek, hainbat elkarrizketatuek aipatu duten gai bat hartu, eta horren inguruan hitz egin, eta orduan iraileko gaia aipatuko dugu gaur, eta horrelaxe egingo dugu urtean zehar, eta zein izan da iraileko gaia? Hainbat elkarrizketetan aipatu den gauza bat, dela loturak sortzaren garrantzia, loturak mantentzaren garrantzia da komunitatea egitaren garrantzia. Kera elkartekoek esan ziguten emakume ijituen topaketetan loturak sortza zela helburuetako bat, J. Fox Quartetek esan zigun, beraiei musika baino gehiago lagunen artean da pertsona honekin eta bihotz honeko pertsonekin lana egita zela garrantzitsuena, eta gero ja musika etorriko zela. Bihotz berdekoek esan ziguten gurasoek gehien baloratzen zutela programa hortatik zela, beraien umeek zeuzkaten zaletasun igualek zituen beste umeekin elkartzea. Beraz, horixe da gure gaia, loturak sortzea. Loturak sortzea, benetan garrantzitsua delako, ez da Dona? Bai. Zer geha lotura gabe. Badago Ubuntu filosofiak esaten du ni naiz gu garelako. Hori da oinarria, ez? Eta ere bai nit arlo sistemikoan lan egiten dudala, ez? Beti kontuan izan da, ditugun harremanak gure talde ezberdinetan sortzen diren lotura horiek, temazo bat hau. Eta egingo dut pixkat lotura egingo dut pixkat, kontuan hartuta harremanen bitartez asetzen ditugun beharrak. Jakinda, gure ongizate emozionala edo gure emozioek orokorrean badutela lotura asko gure beharrekin. Azkenean, pentsatzen dut 6 urte hauetan noizbait edo 6 denboraldi hauetan noizbait itzen gogenula beharretaz, behar kontzeptua askotan erabiltzen dugu, ez? Beharritza erabiltzen dugu esan ez dakize arropa behar dut, edo ez dakize kotxe behar dut, edo olako gauzak esanez, eta berez arlo psikologikoan beharra hori ez litzake izango, beharra da zerbait abstraktuagoa dena, eta lotura dakana gure ongizatearekin, ez? Behar dugu elikatuak izan, zerrekin, ja hori ezberdina da, ez? Behar dugu maitatuak sentitu, behar dugu onartuak sentitu, behar dugu ura, behar dugu arnasa hartu, ez? Pixkat orokorragoak direnak eta simbolikoagoak direnak. Eta badago, beharren inguruan, beharrak alditugu bloke ezberdinetan edo talde ezberdinetan bildu, ez? Badakagu autonomiaren taldea, badakagu elikadura eta zaintza fisikoaren taldea, ez? Elikatuak izatea, ura edatea, atsedena,
sexu adierazpena, kontaktu fisikoa, eta badakagu ere bai aizia, diversioa, barrea oso garrantzitsua da, behar bat da, giza behar bat da, eta hori asetuta ez dugun heinean, gure emozioak, gure emozioek hor nolabaiteko kolpeak jasotze dituzte, ez? Nik inoiz ezin badut barre egin edo ezin badut aiziaz goxatu, horrek askenean, ez? Zama bat jartzen du. Zer gertatzen da denbora guztian lanean baldin bagaude. Lan eta lo, ezin da. Hor sentitzen gara, HKB sentitzen gara, depresioan sartu gaitezke eta barrez. Eta gero, badago behar multzo bat oso handia dena, interdependentzian sartzen diren behar ezberdinak sartzen direnak. Eta hor, zer esan nahi du honek, izaki interdependienteak garela. Besteen beharra ere badegu. Bestea gabe hil egiten gara, agian bai. Ez? Gertatzen da batzutan, ez? Pena zila, ez? Olako gauzak entzuten ditugu, ez? Hori, gertatzen da, ez? Askotan lotura horiei ematen diegun garrantzia asko baldin bada, pena zil gaitezke ere, bai. Interdependentzia honetan sartzen diren beharrak, adibidez dira, eskerrona, maitasuna, onartuak sentitzea, ulertuak sentitzea, empatia, aintzat hartuta sentitzea, konfidantza, errespetua, segurtasuna, bla, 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 bla. Eta hori guztiak sortzen dira harremanen bitartez. Beraz, bai, loturek dute garrantzia izugarria. Gure ongizate fisikoan, gure osotasunean, gure nortasunaren garapenean, hor loturek hartzen dute, gure binkuluek, gure harremanek hartzen dute izugarrizko oinarria eta garrantzia. Ze besteengatik hartuko ditut 3 hauek, ez? Bai. Ikusiak, entzunak eta ulertuak sentitzearekin, nola sentitzen gara, eske da pasada bat. Kiminoak, ez? Bai, kiminoak ikusi entzun. Bai, eske ze garrantzia da, ze oso garrantzitsua da horrela sentitzen garenean, ez? Zuek hilabete honen bueltan pixkate aipatu dezuen bezala eta honea etorri diren gonbidatuak aipatu duten bezala, adibidez, emakume digituen elkartean sortzen da hor topaketa bat, topagune bat, zeina horren bitartez komunitateko emakume horiek behaien artean, behaien loturak sendotzeko helburuarekin, ze gertatzen da? Gu ulertuak, onartuak sentitzen garen heinean, emozio mailan espazio seguro bat sortzen da. Eta horre izan naiteke aske. Eta aske naizenean, sentitzen naiz osatua, sentitzen naiz betea, eta ez ditut nolabait, nik deitzen diot petatxoak jarri behar, ez? Dakagunean nola, orain izan behar naiz txintxoa, orain ez dut hau esan behar, orain esan behar dut, orain pentsatu behar dut onela. Holako gauza ditugunean, eske, geha pixkat Frankenstein, ez? Ez geha gu, geha besteen edo gizartean, suposatzen diren, izan behar garelako, gauza ezberdinak hartzen ditugu eta gure nortasunaren parte egiten dugu. Eta bai, batzutan enkajatzen da, baina beste batzutan hori denbora guztian eramatea zenolako pixua sortzen da, ez? Eta ikustea erreflejatuak ere bestean, izugarrizko ispilu hori, izugarrizko asebetetzea sortzen du, ez? Esatea, bale, ez naiz bakarra hontan, ez? Ez dakit noiz gertatu zaizuen. Besteari ere gertatzen zaio, hau, ez nago eroa, konprenditua sentitzen naiz, begirada batekin ulertzen gea, ez diet denbora guztian bestei azaldu behar, zer da mespretxatua sentitzea, zergatik sentitzen dudana, baizik eta izatearekin ja ulertu egiten gara, eta horrek sortzen du asebetetze bat izugarria dena. Edo ez dago dena nere buruan. Ez dago dena nere buruan. Hau da, errealitatearen parte bada behintzat, nik pentsatzen nuena. Hori, eta bestetik, zer nekeza den, zuk zuren burua mugatzea, ez balin bazaude horrelako talde batean, edo horrelako topaketa batean, edo horrelako arnaskune batean, zuretzat izan daitekela zure familia, beste norbaitentzat izan daiteke lagun taldea, kera taldearen kasuan topaketa hauek, ze, noski, zuk zure burua mugatze hori ere nekeza da. Niri gertatu izan zait, hainbat taldetan esan, eta, bueno, hemen, igual gaien bat atera, ezagit gizon eta emakumen arteko berdintasunari buruz, ez? Edo feminismoari buruz, eta, bueno, nik hemen nire diskursoa edo ingo dut
pixka bat volumena jetxiko diot nire diskurso hori, ze hemen ezin dut pentsatzen dudan guztia esan, eta orduan mugatzen ari naiz aukeratzen ditudan hitzak eta ez dakize, eta horrek sortzen du neke mentala, eta gero juten zara beste gune batera, non badakizun, horretaz lasai asko hitz egin dezakezula, eta botatzen duzu burura datorkizun guztia, eta ze errex, eta ze ondo. Alde batetik dago, beti ez degula behar izan, ez dakalgula beharrik nolabait berdinak izateko ulertuak eta onartuak sentitzeko, aldegu ezberdin pentsatu, ezberdin ikusi mundua, eta onarpena eta ulermen hori egon gure artean, hori zoragarria da. Baina, ez da berdina mundua berdin bizitzen edo ikusten dugunekin izan dezakegun lotura hori, ze hor sortzen da nolabaiteko komunitate bat hori izatetik soilik elkartuak sentiarazten gaituenak. Ero da lehenengo lotura, familia hori nolabait. Askotan olako taldei familia ere deitzen diegu, ez? Ze gustora sentitzen naiz hemen, ze ez dut azaldu behar, ez? Ez dago gatazka hori. Baina hala ere, hori bikasuetan onarpena lortu daiteke ere bai, naiz eta ados ez egon bizitza ikusteko era berdinarekin, eta oso garrantzitsua ere da hori ere lantzea. Oso interesgarri iruditzen zait, ez ezakiten nire burua junda, pentsatzen dut askotan, batzutan, bakarrik sentitzen garenean, propio gure buruari derrigortzen dugu lotura bat izatea, edo esageratzen, edo lotzen gara, zakit, eske nire umea zaindu behar dut, baina 35 urte ditu, baina zaindu behar dut, da, behar degula eta bilatzen degula, naiz eta lotura faltsuk izan. Eske lotura gabe ez gara, ikuspegi sistemikoak esaten du harremanari esker garela. Harreman gabe, lotura gabe ez gara. Orduan, ze gertatzen da, jaiotze ez ditugun lotura horiek askotan trasladatu egiten ditugula beti lotura hori izatea berdina, hori, baldin bakazu 35 urteko seme bat eta tratatzen duzu urte bete izango balu bezala, hor dago arazoa, edo egon daiteke arazoa, seguraski, zeia ez daka urte bete, askeago utzi dezakezu, de hecho bere bizitza egin behar du, ez? Orduan hori ere gertatzen da askotan, lotura behar ditugu bizitzeko. Kontua da nolako loturak ditugun, eta zen nolako pixua ematen diegun lotura horri. Ta gertatzen da ere aske edo geu izan ezin garenean, harreman ezberdinetan, sare ezberdinetan, ere lotura horiek areagozten ditugula, eta orduan zugabezi naiz bizi, eta hor sortzen da dependentzia bat, estremoa izan daitekena, edo toksikoa ez, komien artean esaten dut, mingarria dena. Orduan, pixkat, hilabete honen bueltan, hemen gertatu den bezala, arlo ezberdinetan zu sentitzea, konprenitua, lagun talde hori benetakoa dela sentitzeak, ematen digu askatasuna ere beste harreman batzuk agian, askeago guzteko edo lotura bakoitzari ez jartzeko izugarrizko zama, ez? Ere, gertatzen zen bezala J. Fox Quartet musika taldearekin. Esaten zutela, nahiago dut, edo garrantzia handiagoa du guretzako lagunen artean izatea musika talde hau, eta ez musika bera, ez? Lehenengo lagunak eta gero musika. Hori sentitzeko pres gaudenean edo gai garenean sortzen da izugarrizko magia hor. Beti ez gaude horretarako, zen ikusten zabaltasun bihotzeko zabaltasun bat izan behar dugula izugarria ze lagunen artean ere gatazkak sortzen dira, eta horiek ere, kudeatzeko tresnak izan behar ditugu, eta askotan gizarteak ere eramaten gaitu, jazta, laguntasuna gelditzen da alde batera, eta guazen hemen produktiboak izatera, orduan nik uste dut musika talde honek ala bizitzen baldin badutela izugarrezko sentiberatasun zoragarria horrez. Uste dut, badela zerbait gainera, akaso gehiago aipatzen ez dena, baino horrela behar lukeena, ez? Uste dut, sorkuntzan adibidez gabiltzan jende askok ere, sorkuntzak ez dizu, nire adiez, musikak ez dit inoiz dirurik eman. Ez dite produktibitate logika horietan gehiegi eskeni, baina egia da, bizitako esperientzia honenetako asko gertatu direla musikari esker, eta aipatzen dugun sare horretan, nire
giza sareko pertsona garrantzitsu asko musikak eman dizkit. Eta nago pentsatzen Mai eta bere ogibidean, ze bai da ogibidea bere kasuan, baina eta guztiz ere, imaginatzen dut bere inguruan jende pilo bat sare hori, ez, sorkuntzaren bitartez edo gertatzen joan dena, eta egia da, aipatu zigutenean ez, lerroburu bat dela, eta badela zerbait atentzio eman ziguna, baina gero ondo asnartuta, diozu, eske berez, ez, gauzak, iaia horretarako inbarko genituzke gehiago, eta ez hainbeste, eta diot sorkuntza, baino, izan daiteke, eozin bizitzako esparrutan, ez, azkenen, zenbat dedikatzen dugun sareari, eta zenbat ekoizpen, nola esan, neutro, hotzago horri, ez, eta hor badago... Kontuan baldin badegu, esan dugun bezala, harremanei esker garela, ze gertatzen da, harreman gabe ez garela. Orduan, harremantzen gara izateko. Ni ateatzen naiz kalera, eta ni izateko harremantzen naiz. Hemen ni egoteko zuekin nago. Zuekin harremantzen naiz, bestela ni ez nago. Ez naiz, ez? Naiz eta mikro baten atzean egon, entzuleak daude. Bestela, existitzen naiz ni besteak ez banaute ikusten, ez banaute entzuten, ez banaute ulertzen. Ni naiz. Ez? Badago filosofian esaldi bat esaten dula. Baso batean erortzen baldin bada zuhaitza, ez badago inor entzuten, erori da. Ez? Eta hori da berdina gurekin, ez? Ez banaute ikusten ni naiz, horregatik hain garrantzitsua da ikusiak sentitzea, ulertuak sentitzea, onartuak sentitzea, entzundak sentitzea. Orduan, harremanek badute garrantzi bat. Ze gertatzen da, nolaia jaiotzen garen harremanetan, ez? Gurasoekin, edo zaintzen gaituztenekin, gero lagunekin, eskolan, eta bar, ez? Ditugun harreman ezberdinetan, hor oinarritzen dira txikitan ditugun harreman horietan, oinarritzen da gero helduaroan izango ditugun harremanak. Orduan, ze gertatzen den txikitako harreman horietan oso garrantzitsua da, ze hor minak baldin badaude, zauriak baldin badaude, gero horiek eragian erreflexatuko dira kanpoan. Orduan, nik lagunekin izan badut esperientzia oso mingarria, agian gero harremanak egiten ditudanean helduaroan, zaila egingo zait konfidatzea. Nere bihotza irekitzea edo irekitzen direnean ez dut konfiatuko, eta hor sortzen dira harremanen gatazkak eta loturak sortzeko gatazkak. Horregatik ulertuak sentitzea, lagunen artean gaudela sentitzeak ere, agian zama pixka bat kentzen digu, ez? Eta emozionalki indartsuago sentitzen gara, orekatuagoak, eta bizitza honi eusteko tresna gehiago ditugu ze akonpainatuak sentitzen gara hor, ez? Eta nerabezaroa da harremanen garaia, ez? Ze garrantzia hartzen dute gure harremanek nerabezaroan, eta hor hemen aipatu zenuten bezala ere, bihotze berdeko kideak zenolako zerbitzua edo egiten duten nerabeek ere pixkat akogituak, ulertuak eta behaien artean harremanak eta lotura horiek izateko eta sendotzeko gurasoek ere esaten dute behentzako oso garrantzitsua. Eta zekezka gurasoek askotan, ez? Nerabearoan norekin harremantzen ariote diren, ez? Eske oso garrantzitsua. Bere biziko garrantzia duelako ere, ez? Hori da, totalmente. Azkenen bagara pixkate gure inguruaren eragin ere, eta hortan ari gara, ez? Sarea, gure sareak eragiten digu erabat, ez? Eske sarea da, izugarria, eta nerabezaroan gaudela, hain irekiak, hain oinarri gutxi dugularik, eta hain, permeablea garela, bai hori zaintzea oso garrantzitsua da. Eta ez nerabezaroan bakarrik, baizik eta helduaroan ere, eta haurtzaroan ere zaindu dezakegu edo ditzazkegu harreman horiek, kontuan izan da, harremanen bitartez ere gure burua zaintzen dugula, eta batzutan ere, hor kudeaketa bat dagola, ez? Hasiko naiz esaten ere bai, garrantzitsua dela muga osasungarriak ere sortzea, lotura horietan, ez? Batzutan ez gaudelako prest, dena emateko, edo besteen guztia jasotzeko. Orduan hori bai, barrua entzutea, beti ere, ni noa norberaren bihotzari, norberaren barruari, eta eskoa jartze ditut hemen bularraldean, ze
oso garrantzitsua da gelditzea eta esatea, zertarako presnago, nola nago oraintxe bertan, zer behar dut, zer nahi dut, nola sentitzen naiz harreman hauekin, lotura hauekin, eta hortikan abiatuta oinarriak gu garelako, pixkat sortzea gure lotura horiek, edo behar deguna lotura horien bitartez, ez? Horretarako gure burua entzutea oso garrantzitsua da, eta loturak mantentzen eta zaintzen laguntzen diguna ere da besteak entzutea. Eta askotan hitz egiten da, nik entzuten dut, baina nola entzuten dugu, ez? Ze filtroekin. Entzuten dut benetan ulertzeko, benetan bestea jasotzeko, edo entzuten dut erantzuteko. Hori asko egiten dugu. Nik neuk ere onartu behar daukat. Jakinda, nolabait planteamendu teorikoa zein den, askotan kostatzen da ez automatikoki erantzute hori, ez? Ez entzutea erantzuteko. Entzutea benetan ulertzeko. Hori kosta egiten da. Niri behintzat kosta egiten zait. Bai, eta orokorrean gizartean ze oso presente gaude, norbera oso presente dago bestean. Orduan, nolabait utzi behar dugu gure buru albo batera eta bestea jaso, ez? Bestea jasotzeko prestegon. Eta beti ere ez gaude. Orduan, hor oreka hori topatzea eta bilatzea. Eta niri asko kostatzen zait, igual arreta jarri behar dugu. Daude beste pertsona batzuk, zeina ez haien ezer kostatzen eta agian bestea entzuten dute bere buruan, baina askoz gehiago. Orduan horre bai, oreka hori, ez? Eta horretarako oso garrantzitsua da ere topaguneak sortzea. Ezin bagera elkartu, nola sortuko dugu sare hori, ez? Eta, gaur egun badakigu fisikoki elkartzeaz gain ere sareak daudela, beti kontu zor, ze sareek, dimentsio oso handia dute, baina, hori ere existitzen da, BookToken ere hitz egin zenuten bezala, hor, afizioekin harremantzeko edo afizioa konpartitzeko espazioa dagolako, eta hori ere zoragarria da, ez? Eta, beti ere, empatia errekonozimendu hori dagoen bitartean, zainketa egongo da, ez? Ere ulertzea besteak baduela unibertso bat bere baitan, eta gauza gertatzen zaizkiola, eta askotan bizitza ere badula. Orduan, hor elkartzen garenean, sortzen da oso zerbait oso polita. Beti alda ez, baino lanketa egin dezakegu horretarako ere, bai. Azkenean, prozesuan gaude beti ibiltzen goaz, ez gara iritsi behar inora, baizik eta ibiltzen garen bitartean, zaintza baldin badago gure artean ulermena, sare horiek zaintzen baldin baditugu, hor oinarri sendoa izango dugu gure bizitzarako. Dona Peñaniz, Nieto, eskerrik asko, plazer bat. Zuei. Eta, tira, aste batzutan berriz ere elkar ikusiko du. Hori da. Zaindu asko. Berdin. Juliet, I'm in flames, carrying dangerous cargo. Steer well, me. 7 seconds, I count the gap between lightning and thunder. Feministok haserre gaude. Sutan gaude. Kaleak errena ditugu. Pentsa, zakilak moztearena ere bururatu zaigu. Eta raro ez. Amorrua sentitzen dugu. Amorruak jan egiten gaitu. Eta haserrealdi horretan, lehertzear gaudela, arnasunen bila ibiltzen gara. Arnasune horietako bat, zalantzarik gabe, umorea da. Umoretik ere landu daitezkeelako emakumeoik eskatzen gaituzten gaiak, Horregatik, laugarren aldiz, narizes jaialdia ospatu berri dute. Nafarroako emakume paiazon nazioarteko jaialdia. 3 tailer, topaketa bat, 2 erakustaldi, 7 emanaldi, bai hori da ofiziala. Baina, extraofiziala da, 11 anekdota ere, ez dakit biziko zituztela eta guk nola anekdota horiek jakin egituen, Juan Luis Napal gonbidatu dugu gurera, mendik abiatu eta gauzatxo gehiago jakiteko. Egunon, Juan Luis? Egunon, bai, egunon. Zer moduz daude ondo? Ongi, resaka pasatzen pixka bat, ez? Bai, ongi oso pozik emaitzarekin, eta luze egiten da amaierara iristea, ez? Baina oso pozik. Resaka emozionala eta literala, biak dauzkazu? Hori da, literala ere. Aipatu dugu hasieran urria, gari batean Ingalaterran deitza zela Wind Month edo, ez? Ardoaren hilabetea, bete-beten, ez? Hori da.
Eta, bueno, nik uste dut, brindisen bat edo gaur edo Florezika laburmetraia sari bat jaso duela Indian, egia da hori? Egia da. Bueno, oso pozik. 3. saria jaso du luzemetrai honenari, 3. saria Indian, eta bueno, 1000 pelikula, baina aurkeztu diren festival bat da, beraz, oso pozik. Bai, Josefinaren gatik bereziki pozik, ez dugu hemen gurekin jada, baina berak esan zigun bere mezua mundutik zehar zabaldu nahi zuela. Eta momentuz lortzen ari gara, bai. 40 festival edo izan dira gutxi gora bera munduan zehar ibilen dokumental hau, bai. Estamos sujetos a una institución como ha sido... Jo, eze polita, ze zirrara horrelako gaia gainera, hain garrantzitsua izan da, sentitzea harrera ona duela horrelako lan batek, ematen dio, ez dakit, zilegitasuna bazeukan, sariri gabe, harrerarik gabe, baino honek beste puntu bat ematen dio, ezta? Bai, guretzat zoragarria da, gainera hori, berak eskatu zigun, mesedez mezu hau mundu guztian zehar zabaldu nahi zuela. Eta oso pozik gaude Maitzarekin, baina esan behar da ere Euskal Herrian zehar, hamarnaka herri izan direla, dokumentala ikusteko aukera izan dutenak. Beraz, ez bakarrik munduan zehar, baizik eta Euskal Herrian ere bere historia jakinarazi izan dugu. Bai, oso pozik Maitzarekin, eta pena ematen dit, orain Josefina ikusten dudanean, ez dugula gurekin, lako pena bat sartzen zait, oso emakume unkigarria dela, zelako, ez? Eta bai, baina oso pozik, oso pozik, bai. Hori akaso dela sari handiena, ez, bera ezagutzea, eta... Bai, zoragarri izan zen, berarekin konpartitu izan genuen guztia, zoragarria izan zen, eta, bueno, bera oso pozik zegoen Maitzarekin, bera pozik baldin bat zegoen, gu are gehiago. Gainera orain, betirako izango dugu bere irudia lan honetan, eta horrek ere laguntzen du, pertsona baten hilezkortasunean, ez? Eta malez, materialki, mugatuak gara, bizitza badaukagu, eta amaiera iritsiko zaigu, baino zure oinazea hor geratzen da, eta hemendik urteak pasako dira, eta hau eskuragarri egongo da, jende gehiagok ezagutzeko, eta orduan, memoria bizirik mantentzeko. Hori da, garrantzitsuena da memoria mantentzea, eta olako lanekin berdin zait, dokumental bat baldin bada, irratiko elkarrizketa bat, argazki bat, edo tekstu bat, edo liburu bat, ez? Garrantzitsua da memoria mantentzea, eta belaunaldi berriei jakinaraztea zer gertatu zen, ez? Hori bereziki. Garrantzitsua da baita ere deskantsatzea, eta ez dakit zuk deskantsatzen duzun noizbait, hainbeste proiektuekin. Ez dut deskantsatzen. Egia da, larun batean, igandean bukatu genuen jaialdia, Pirritx Porrotx eta Mari Mototxekin, gainera polemika batean sartua, beti bezala, ez? Pirritx Porrotx eta Mari Mototx, UPN saiatu da ere, bere ikuskizuna bertan bera uzten, Atarrabiako herrian, jaiak zirela, ez dute lortu, egin genuen, bete genuen, 2 saio bete genituen, oso pozik, baina egia da bukatu genuela larun batean, resaka literal horrekin ere pixka bat, maratoioeko paiasoekin, poteatzen gokera ere izan genuen, eta oso ondo pasatu genuen. Ez da dena lana, baizik eta, ondo ere pasatzen dugu, Aizue, Florezikaren gai hau nolabait amaitzeko eta aurrera egiteko, esango diogu entzuleari ere, gogoa balin badu, irrintzifilms.comen alokatzeko aukera duela, eta bertan kalitate osoan ikusteko dokumentala, eta bestela adi egoteko, ze Juan Luis, pentsatzen dute oraindik ere proiekzioak eskuartean izango dituzuela, ez da? Bai, momentuz, ez dugu proiekzio ditxi bat, baina egia da, noizbenka kontaktuan jartzen direla kulturetxe ezberdinak, Euskal Herriko kulturetxe ezberdinak, proiektatu nahian, eta pozik baina joaten gara, eta aurkezten dugu, eta oso polita izaten da, gainera dokumentalaren ondorengo debatea, ez? Somatzen duguna da, jendea publikoan ez dela usartzen hitz egiten, baina ateratzen garenean zinematik edo kulturetxetik denak hurbiltzen zaizkigula beraien historioak kontatzen, ez? Orduan, animatzen dugu jendea ere, olako gertaerak, nolabait uzten, ez? Liburu batean, testu batean, dokumental batean, edo
elkarrizketa batean, baina animatzen dugu jendea hori egiten, ez? Baina bai, pozik horrekin, jendea gurekin kontaktuan jartzen da oraindik, eta esan duzu bezala, irrintzifilms.com webgunean, hor dago, ikusteko aukera, lokailu merketxo batean, bai? Eta bai, oso pozik. Juan Luis Napali tartetxo bat eskatu dugu, segituan jarraituko dugu berarekin, baina azken ordukoaren bila goaz estudio zentraletara, Oñatze Aizpuru lankidea antxe dugu eta. Oñatze, egunon? Egunon bai, bigarren kafeako lagunok. Atzokoan, Zunzundegiren krisiaren eraginez etxarriaren zen eta olaztin dagoen enpresa bateko kareratzea genituen ahotan, gaur berriz Orkoiengo Antolin enpresa. 108 langilea kale gorrira joango direla eman dutelako jakitera bertako langileen ordezkariek. 2025 urtea hasieran itxiko dituela ateak 20 urtez Volkswagenentzako, Landabenentzako osagaiak ekoitzi dituen enpresak dio. Langabezira bidaliko ditu autoelektrikoaren proiektutik kanpo geratu delako Antolin eta lanik gabe izango dira datorren urtetik aurrera. Modelo berrian Alemaniako zuzendaritzak erabaki du ez duela enpresa txiki honekin kontatuko. Antolingo kudeatzailea saiatu dira, bestelako proiektuetan sartzean, eskari berria bilatzen, baina ez dutela lortu diote eta dagoeneko irailean hasi zirela enplegu erregulazio espedientea martxan jartzeko urratsak egiten. Eta hala urtarrilean itxiko dute Orkoiengo lantoki hau. Antolinen 108 pertsonek egite dute lan egun, haietako 160 emakumeak. Adosturiko neurrien arabera, langile bakoitzak 45 eguneko indemnizazioa jasoko du lan egindako urte bakoitzeko. Hortxe beraz, ailegatu zaiguna, azken orduetan lan munduan Nafarroan beste enpresa batean itxiera. Eta aurreikusita zegoen bezala goizaldean sartu da Milton urakana Floridako estatuan. Orduko ia 200 kilometroko haize ufadekin. Agintari ezabaldutako azken datu diotenez, gutxienez 2 pertsona hil dira, 2 milioi herritar baino gehiago argindarrik gabe eta orain gauzak lasaitu direla dirudi. Nolabait, urakan horretatik, ekaitz haundira pasatu da, momentuz eskatu diete herritarrei jarraitzeko babeslekuetan, uholde arriskua haundia delako eta horregatik tentuz arretaz jokatzeko eskatu diete herritar guztiei. Bestalde aipatu ere, gaur Libanon erasoak egiten jarraitu duela Israelek, estatu zionistak eta hildakoak 22tik gora direla 80 zauritu inguru Libanon, Beiruten eta beste leku batzuetan egindako bombardaketetan. Gehiengo xiita duen Libanoko hegoaldean eta BK bailaran burutu ditu eraso gehienak armada zionistak, 20tik gora hildako utzita, dena den Beirut hiriburua hainbat bombardaketen helburu izan da berriz ere. Berriz ere, Suziria jaurtiz erantzun du Hizbolak eta horietako batek 2 lagun hil ditu Kiryat Shemona herrian, Israel iparraldean, Libanoko mugatik eta okupatutako Golanetik gertu bere kokapena dela eta Hizbolak sarritan erasotzen du hain zuzen herria. Hauxe beraz, lagunok, momentuz kontatzeko genuena. Eskerrik asko Oñatze Aizpuru, eguerdiko 12etan, informazio gehiago hemen Naiz irratien. Baina hemen gabiltza Juan Luis Napalekin aipatu dugu, nolabait denarices jaialdiaren balorazio egin behar genuela, eta hor geratu gara sarietan, ospatu behar diren sari horietan, baina tira, jaialdiak askorako eman du, Juan Luis, eta balorazioa ona dela badakigu, baino xehetasunetan sartzeko eskatuko dizugu. Non jarriko zenuke azpimarra, zer eman du jaialdiak benetan, edizioa nolabait berezi egin duena edo. Barkatu Juan Luis mikro etxi dizugu. Horen bai. Zentsura! Bai. Bez, nik destakatuko nukena aurten nobedade bezala izan dugu, marato internazionalan adibidez, bildutako diru guztia egun horretan, Saharar herriari eta Palestinar herriari emango diogula. Delegaritza bat izan genuen, Saharatik, Palestinatik ezin izan zuen etorri delegaritza batek, arazo familiarrak zirela eta, baina hori destakatuko nuke eta izan duen, gainera, harrera ona, ez? Publikoa joan zen, Palestina eta Sahara laguntzeko ere, farra egitera, baina laguntzera ere joan zen, maratoi horretara. Gainera, gero, esan behar da, sarrera, horretara destinatzen dugula, baina gainera, gero, maleta handi bat jarri genuen, jendeak zerbait aportazio bat egin nahi bat zuen, eta
diru desente atera genuen ere, beraz, jendeak oso erantzun hona eman zuen, horrekin, hori destakatu genuke, lehen aldiz egin dugulako, olako zerbait, eta uste dut, hemendik aurrera olako zerbait mantenduko dugula, ez dakit Palestinarentzat edo Sahararentzat edo beste kolektibo batentzat, baina hemendik aurrera horrelako zerbait mantenduko dugula. Egia da, paiaso beti haukagula ate bat irekita elkartasunerako, eta zuek oso egiten duzu hori urtez urte. Nik pena handiarekin gelditu nintzen itzaldira, ez nintzenako azkenean lana dela etapa txikintanana. Bai. De un payaso con el idioma universal de la sonrisa en África. Ez dakit, jaizimuruarekin bakarrik nire bihotzaia irekitzea pixka bat, Afrikara bera. Lehenengo aldiz egin dugu itzaldi bat, jaialdi honetan, laugarren urtean, baina lehenengo aldiz egin dugu itzaldi bat. Eta Patxikintanaren esperientzia jakin dugu, eta oso polita. Beraz, saiatu zen, Payasos sin Fronteras kolektibo horretan sartzen, oso zaila izan zuen, ez zuen lortu, baina erabaki zuen bere aldetik joango zela Afrikara, eta hainbat lekutara joan da bere sudur gorriarekin, umeak animatu nahian, eta lortu du. Eta itzaldi horretan, kontatu zizkigun bere esperientzia guztiak, eta nik flipatu nuen. Egia da, olako pertsonak egotea Euskal Herrian zoragarria, ez? Laguntzera, bere denbora librea erabili du horretan, beraz, eta bere dirua. Ez, orduan, zoragarri da hori, elkartasun hori, eta bere hitzaldian, detaile guztiak eman zizkigun, argazkiak proiektatu zituen, eta zoragarri, jendea emozionatuta atera zen hitzaldi horretatik. Uste, payaso batentzako valorazioa ez zinobea, emozioz betetako jaialdi bat baldin bada. Badakit instituzioetan, guztaz ezkiela zenbakik eta gauza horiek, bakitako bakarrik publikoak eta ondo erantzun du horten. Publikoak zoragarri erantzun du. Gero eta gehi hurbiltzen ari da publikoa. Egia da, lehenengo edizioa pandemiatik ateratzen ari ginela, eta agian, baloratu dugu publiko gehien egon den urtean lehenengoa izan zela. Baina pandemia batetik ateratzen ginen, jendeak kalea behar zuen, jendeak ikuskizunak behar zituen, baina, egia da, bigarren edizioan berantz egin zuela pixka bat, baina berriz ere gorantzoaz eta oso positibo. Baina egia da, ulertu behar dela, 2 urte genera mala horretxean itxita eta jendeak behar zuela zerbait ikusi eta egia da, jendea atera zela kalera erabatez. Baina oso positiboa, oso positiboa, publikoa iaia dena bete dugu. Nafarroako antzerki eskola izan da esan dezagun sede zentrala, ikuskizunen sede zentrala. Eta, 350 eserleku daude, eta ez dugu dena bete, baina oso pozik emaitzarik. Neurri berean Juan Luis Napal, benetan eskertzen dizugu guretzat minutu hauek hartu izana, badakizu, tarteka zurekin kafetxo hartzen dugula eta gustora gainera, errekuperatu, suspertuak emozional eta literala, eta jarraitu proiektua gauzatzen, jarraitu sortzen, beste ogere gozatzen dugulako, zuen sorkuntza. Eskerrik asko zuei bihotzez, eta oso laizter arte. Zaindu asko. Eta ezkar urrutira joangoz, Juan Luis Napal agurtu dugu eta Iruñerrian jarraituko dugu. Iruñerekin, Arkakuso, egunon eta ongi etorri. Zer moduz, kaixo, egunon! Inbidiak jango nau, ze guapoa pijama, Arkakuso, ze inbidia, joder. Da, rollo sudaderilla pijameroa. Baina, hoy pijama da, ez? Izto pijama, sudadera pijamakoa, pijama. Esan nahi, kalera ez zara ateratzen horrekin. Bueno, zakarra botatzera. Eta, ojo, ze gutxi barru, egin behar dugu eskolan, ni irakasle naizen eskolan, pijamaren eguna, eta obviamente eramango dudala. Baina ez da sudaderilla pijamero eguna. Ja.
Oh, yeah! Boom! Boom! Bueno, gaza esango izuet, nik gaurko arkakusoren gaiek ikusita, sentitu dut behar nituela laguntza behar nuela. Hau da, imaginatu, zuzaz, asko gustatzen zaio arkakusori futbola, eireri ere, bazoaz partido futbol batera eta aurrelariak dira oso altuak, eta behar duzu atzelari altu bat, batez ere aireti datozen baloi hoiek, erdiraketetan eta laguntzeko joko aereo horretan, ezta? Gaur gaien artean ikusi dut hemen zegoela, Gasteizkera berria. Eta orduan esan dugu, eire berotu zure txanda dela. Eire Maia Manterola, egunon? Egunon. Arkakuso jazta, lantaldea hemen osatu dugu, boskotea, partida azteko prest. Saskibaloikoa behintzat bai. Saskibaloikoa? Bale, saskibaloikoa ere, bai, izan litik, bai, boskotearekin. Gauza guapo bat gertatu zaitu oraintxe bertan. Ostia, zoi kontatzen. Noski, baina, lehenago gauza txiki bat, gorkak esan dut dirudite, aizpak dirudite. Eire eta Arkakuso. Ba, igual bai. Bagian bai. Aizpak bai, baina gen ezberdin harrapatu dutenak. Ze Arkakuso neurtzen du bi eire. Hori egia da. Baina, bueno, esan dezakegu eirek ezaki, baina nik bere aizpa ezagutzen dudala. Maria. Unibertsitatetik, bai. Ostras. Zomata aizpa euskatu? Wow, bat, Maria. Sono, konfirmatzen hor. Maria, ez, Juliana. Ni jakitela? Juliana. Bai. Mendikan, aipaben txiki bat dena aizpai. Osondo. Gora, topa. Maria, ez zaitu gozautzen, baina maite zaitu. Bai, Bueno, Arkakusok ezautzen zaitu. Hori da. Joetena loturak, zepolita. Bai, esango nuke. Baina zerbait kontatu hartzen nungo juri. Ez que oso goza guapa gertatu zait, nik arazo bat egonda eta orduan pentsatu dut laguntza behar nuela. Eta orduan aditu baten kontaktua behar nuen. Ez gai honekiko, eta zut zehaztuko zei gai den. Baina gai honekiko aditua den norbaiten zenbakia behar nuen. Eta orduan, idatzi dut WhatsAppen norbaitek pasako lidake aditu baten kontaktua gai honen, eta nork lagunduko dit. Eta pasadidate kontaktu bat. Bagizu ze kontaktu pasadidaten? Nere telefono zenbakia. Wow. Ez que zuk uste duzu baino gehiago dakizu. Jo, oso ona. Etorri zait burura Noemí Argoiesen meme hori de, bueno, te lo voy a decir, la amiga soy yo. Bueno, te lo voy a decir, la aditua soy yo. Porque nik aditu baten laguntza berroan, eta bueltan bidali diate nere telefono zenbakia. Ostras, ze guapoa. Bai. A ver, gauza esan izut goiuri. Gauza askotan zara aditua. Baina, olako paradoja bat bizitzea ere. Ya está. Kontatu horren, orain Arkakuso agurtzen ari ginela gertatu da, eta ya está. Osondo. Arkakuso, bega, guazen partidari heltzea. Lehenengo zatia. Kirk ez da kotxe fantastikoaren izena. Bai, uste dut badugula musika bat hortikan jartzeko. Egia da. Ez que hemen exigentziarekin etortzen dira, ikarraezko lanak ematen dizkigute, ez dago... Bueno, ez da testu inguratzeko, justo, baina bueno. Ez dago arnasa hartzerik, baina bai, musika bat daukagu, eta uste dut, musika... Hau da Arkakuso, ez, hau ez da izango, Hemen zerbait ez da behar bezala. Jarri berriz gabina. Berdin du. Kontua da, lehen aipatu dituzela hor, kriston zintxa galantak ikusi ditugula streaming bidez jarraitzen dugunak behintzat, eta kontua da, hori, estatu batuetan... Hori da, kontua da, estatu batuetan nola dagoen Milton... Hurakana. Hurakana, hemen dugu Kirk. Claro, nik Kirk lehenengo aldiz entzun nuenean esan nuen. Ladilla Rusaren abestea bezala, el coche fantastiko, baina ez da Kik, da Kirk. Baina, Kik ez, kotxe fantastiko zan, Kit. Bueno, pues Kit. Pampararam. Zatoz nire gana.
lotura guztiak gaizki. Mutil barteko lautadan nago kitzatuz nire bila. Kaixo, Michael, deitu demoni. Osea, Induarkakusok lotura abesti honekin eta telesai horrekin. Kirk izenetik abiatuta, eta total, ez da Kirk. Guapísimo fail, osea, da pixkat. Baina fantastikoa. Era ari zeundeten ikusteko. Bueno, total, kontua da. Zergatikan, pues, jarri nahi nuen abestia hau. Eta kontua da TikToken etengabe agertzen ari zaidala Milton hurakanaren irudiak, eta bertara bereziki Miami eta horrela inguruetan bizi direnak badira etengabe hitz egiten, bueno, orain arte behintzat, orain egongo dira hor pues, pasatzen ari direnak, baina ari ziren rollo hitz egiten de ze gauza behar ditugun izan tornado pasatu, bueno, hurakana pasatu arte etxean pues, sobrebibitzeko. Eta egin zitean superinteresgarria, eta ekarri dutona zerrenda. Ze, klaro, hemen pues hori badugu Kirk, eta agian geroz eta gehiago izango ditugu. Ez dira fantastikoak izango Kit bezala, baina kasu bai, eta prestatuta egotea, oie. Kitkotek, esaten badu. Vale. KitKat bat, venga. Orduan, zer sartuko zenukete zuek? Wow. Ura. Bai, Ura? ikuset, bueno, igual, spoilerroa da, bideotan utzak gaudela estanteriak urakin. Bai. Ez da hola urikan. Bai. Orduan ura, hijo. Ura, linternak ere garrantzitsuak, agian mugimenduarekin kargatzen dien horietakoak. Manibela dunako. Badazpadake. Txatean dioten, nik sartuko nuke sagardoa. Bueno, a ver. Bakoitza bere lehentasunekin, baina ez dakit garrantzitsuena sagardoa ote den, baina, ojo. Imaginatu, gauza jartzen dela, hain gaizki, ez zara inolaz ere salbatuko. Ba, igual, zure azken afaria urarekin egin beharren sagardoarekin, oso. Bai, a ver. Bueno, zure helburua da, gauzak edukitzea, bizireupenerako. Ni sakakortxos, bazpare. Bueno, ez berdinak izan dezake sakakortxosa. Baina, bueno, bai. Lederman bat, navaja Lederman oitako kompleto bat, ondo etorriko zaizu bada espada. Eta importantea, grasa asko duen elikagaien bat. Bai. Ze oso gutxirekin askorako ematen du. Bai. Alegia, uzet, intxaurra jaten eta urarekin egon zaitezkela urteak. Wow. Ni ez. Tristurak hilko ninduke. Ura eta intxaurra jaten. Nos ha jodido, hemen. Baina ointxe esan du, sagardoa ez dela lehentasunezkoa, baina, ozera, goiurik nahi du txokolate beltza marrubiekin. Hombre, marrubiekin ez, baina txokolate beltza. Hombre, nire gantxe jartizkezun marrubi batzuk eta txokolate beltza oleta bat, eta zora garri goiuri. A ber, mesedez zuzenean gaude. Bakazu. Inbidia ematen. Zegoxoa. Zer zan hori, palmera bat? Palmera bollo, txokolatekin. Baina, palmera bollo ez dan 80 markadan desagertu ya. Palmera de bollo. Bai, el niñoko kamisetak bezala. 80 denboradan, 80 markadan desagertu ziela, eta gaur eirek batek arre du. Tu, bai, hori bueltan daue. Bai. Zu kamiseta hori jartzea daukazu adibidez, herriko plazan, eta sune aida jotzen txitxarro, eta dena ondo, tio. Txitxarro irekita egongo gaztan, zapi bat buruan abarkako nietan, txintxinotxak patriketan, ameriketan. Oso txitxarro zanen niño, Bai, ba, enaiz hor tai hau. Nire, enaiz izan txitxarron. Nire, baina txitxarroa jotezan jendeek el niño hiltzezun. Bai, seguro, ez. Osea, gaina oain hauek berskak ataitu, ez da promozio eteko, baina, bueno. Eta dana agortu da. Agortu inda. Baina pasada bat izan da, gaina. Osea, jendeak goguak indau. Ba, gauza esango izuet. Nik uste gurason etxen oaindik armarion el niño kamisetaren bat badauka dala. Ekarrengo, horrek igual gualapopen diro, liu? Bai. Ze gaina vintage da, osea, izango da... Ba, orain dela... Ez dut esango zen, mina ematen ditu. Asko. Ba, igual, eire jaiozan urtu. Ba, igual. Ekarri? Bueno, orduan, arkakuso. Badakigu,
Kirk ez dala kotxe fantastikoaren izena. Hori oso garbi geratu zaigu. Baina, ze kit osatu behar dugun biziraupenerako argitu dugu edo ez? Arginen, baina, bueno, pixkat, goiuri joan den hildotik, ura behar dugu, gutxien ez 3 egunetarako, eta esaten da pertsonako uste dut eguneko garrafa hoietako bat edo bi. Ze, klaro, ere garbitu behar, osea, da, edateko eta garbitzeko. Orduan, garbitzeko ere, pues, toallita batzuk baldin baditugu, pues, primera, gero botikina. Bai. Oinarrizko gauzekin. Osea, baina beharrezkoak ditugu. Osea, adibidez, agian ni bezala hartzen duzu eutirox, egunero hartu behar duzuela, pues, hortxe, sartzen da. Edo justo jeitxe behar zaizu hilekoa, eta pasatzen duzu oso gaizki, pues... Bai, hori esan duzula, oraintxe bertan, hilekoarena oso garrantzitsua da, eta konpresak, tanpoiak, kuleroak, kopa, dena dalako ere oso garrantzitsua da, ze atzo ikusi nuen, hurakana Miltonen kontuanekin, Kamala Harris jundela ara bertara, hitz egitera, etxe gabe geratu diren batzuekin, eta horren arira, eta orduan, bideo batean, entzuten zen, ari zera tanpoietaz hizketan, eta Twitterren gizontxo batzuek, esan dute, hau alda zuen presidente gaia, horrelako ezbehar natural baten ostean, hitz egiten duela tanpoietaz, eta orduan Twitterren neska bate jarri du eta oso birala eginda, noski, ze denok dakigu, hurakan bat etortzen den bakoitzean, munduko emakume guztioi hilekoa desagertu egiten zaigula, eta ez dela bueltatzen hurakanaren ondorioak joaten diren arte. Hori zientzia da, eta... Hurakana dator, banua. Hoi da. Ekizu zer? Zoragarria. Segun ze jenderi ez, segun ze gizon zakildun esplikatze dizu hori, eta igual sinistu dizu. Gabe, oza... Tu, baino, a ber, eske jende hau, si oin datorrenen hurakan bat, osea, emakumei hor hileko amostit ez zai, hori zientifikoa da, eta ingo luke, ja, eske desde luego, baina, osea, jatu ingo ja, eta, eske hau gertatu indala, hau seguro gertatu indala. Bai, egia da. Bai, ados. Eta orain, eman nahi dizut zeruan zuri. Errua, erruz, erruki, gordeta templu, bat eduki, aierua gertu, dabilkiten gero bat erdu. Barkatu baina, eskatzu abesti honek, hola intziten. Ai... Fua... Ze politia, Ukitu nizkizun zenbait zauri. Eta orain, eman nahi dizut zerua zuri. Hola, damba intzida. Bai, besterik gabe, aipatu nahi nizuen, jarraitu dezakegu gaiekin, baina, ze kantutzarra holatz. Hien inok sartuko luke musika entzuteko gaiuren bat, bere Miltoni aurre egiteko kutxa horretan. Eskiz esango izuet. Eta CD-ak edo viniloak edo dena delakoa. Igual emango nuke, Danubio ibaia geisten pirauan sartzen diren lau gauzatxoekin gitarra txiki ban eraman. Igual gitarra txiki bat. Eta txarra, Nik izaten nuen musika entzuteko, ez sortzeko. Baina, eske musika sortzeko gailu bat, bateria begeratuko zaizu, musika kopuruan mugatu izango da, internetaren menpezin duzu egon Spotin nahi duzuna entzuteko, gitarra bat txiki bat bali gitalele bat, edo txiki horrein diku kelele bat, horrekin musika infinito. Bai. Aparte, zenbat egun zaitezke inkomunikatuta? Ez, karo, inkomunitate hori esan behar. Sei egun, disko bat. Norbaitekin zaude? Bi disko. Alda norbait iraman. Karo, igual kitortan pertsona dala. Hombre, jodi, alda norbait iraman, eta horren emango ditugu bazpade kondoiak ere bai, ez da? Nahi eguna, ordena. Zugetu zure. Bia, gauza bat gehiago sar dezakezu zuk? Zer? Ez da git. Nik horre kondoikaja sartuko banu? Horren ordezko. Ordezkoa. Ka igual, ez du zinore eman beharrik.
Claro, kasu hortan ere. Hola ikusten. Markatuko diazu, nik gaitu naiz txokolate beltzarekin, eta Hurakan Milton izan berren, Hurakan Milka deitzea. Baina Milka ez da beltza ordea. Valor. Valor. Hace falta valor. Jode, banik damakit irratsaio guztia, txiste bat barruan gorden nahian, Ismael Serranotaz hitz egin dugu, eta aipatu dugu, Ismael Serrano terroristatzat jozutela aurrekoan, eta claro, Israel Serrano, Ismael Serrano beharrean. Eta gainaz, Serrano es de pavo. Ismael, estado genocida, eta horrekin nabil, eta barruan mantendu nahi nuen benetan, baina jazta, ezinen. Aian txiste liburu bat sartuko nuke, Hurakanaren aurkako kutsatxo horretan. Ze behar duzu zerbait, ez? Libururen bat, zerbait. Hau da, ura ondo dago, janaria ondo dago, linternak, hau da, bai, beharrezkoak dira, hoiek, bizirauteko, baina, karo, agian... Humorea pizteko zerbait, edo ez, edo emozio... Badago antzerki obra bat, Emaiozu Ramon, edo horrelako zerbait izena duena, eta bertan premisa da munduaren amaiera iritsiko dela, edo pandemia bat, edo horrelako zerbait, eta orduan jendeak bunkerrak erosi nahi ditu. Eta orduan protagonistak gizon bat joaten da telebistako lehiaketa saio horretara, ze saria da bunker bat. Eta da bunker bat 4 logelekin. Eta orduan gizonak behar du bunker hori, ze ara joango da bizitzera, bere emaztea 2 alaba, katua uste dut, eta bere amaginarrebarekin. Eta orduan, telebistako lehiaketa horretan proba asko egin behar ditu, eta bat galtzen duen bakoitzan, eskaintzen bunkerrak txikitzen joaten da. Hau da, esaten diote, bida, galdu duzu hau, beraz, bunkerra 4 gelakoa izan ordez, 3 gelakoa izango da. Edo bunkerra horrelakoak, ez? Eta orduan, joan behar du, erabakitzen, zer kendu. Ze, bunkerrak dauzka logelak, gimnasioa eta jardina. Bai, dauzka 3 logela, bat laugarrena da gimnasio, eta gero baita pixkatola belaze txiki bat. Eta orduan, erabakitzen du, 3 logela beharrean, logela bat kenduko duela, eta amaginarreba alabekin sartuko duela. Gero erabaki behar du, gimnasioa kendu, ez kendu, baina, eta orduan, premisa guztia da, hori, zer den azkenean beharrezkoa bunker horretan, eta horrekin nabil, gaio hau aipatu dugunen, horrekin nabil. Joan zaitezte ikustera, zuen herrietan balin badago, ez dakit. Bunker bat edo pila bunker bat, porque... Todo exterior, bai. Bai, nola daka bunkerrarek jardin bat. Oioak eduki nahi zituela, oioak erosi zituela, kontatu zuen pertsonaiak bunkerrean eukitzeko, oioak sartu nahi zituen amaginarrebarekin gelan, baina pixka bat geizki. Pixka The Last of Us, ez, kontzeptua. Eta Fallout, ikusezue, Amazon Primen dago, hortaz da bai. Bunker batzutan bizidiala eta pixka bat hortik handu bai. Agertzen zain nahi, bueno, horretik lotu The Last of Usekin, The Last of Usen garaitan Instagramen agertzen zitzaidan, tipiko jolasoitako bat zombiak daudela eta lurrazpian azten zarela eraikitzen olako 2 metro karratuko espazio txiki bat, eta gero lurra zulatzen eta bapatean jarri duzu hor, piztina txiki bat arraiak bertan izateko, eta gero baratza bat, eta gero salbatzen duzu ez dakin hor, eta ja 2 pertsona eta horren logela bat, eta ez da gizzer, eta hor azten doa, pixkat rollo ekarri dit kontzeptu, jardin bat bunkerraren barruan. Survival zombie. Bai, daukezu ja, errebollo, pistifaktoria bat hor bunkerraren barruan, amoarraiak, errebolloak eta rape. Zango nuna dare, Ez, Oskalo zer dakasun hor. Zan, zombia baldin badaude, ez dago arrai zombia. Gauzat esan izute. Nahiago hurakana eba. Aire, nik uste balizko arrai bunkerrizatu hoiek baino gauza okerragoa jaten ditugula. A ber, bai. A ber, Zumaian igual ez, Zumaian errebolloa kategorikoa. Ez etuzte, Ez, txarrare bat. Ez da, oia, egongoa, lekun bat, basatia jateko edo ez. Breaking news. Bai, egongoa, Egongoa, baina. Zumaia pixkata. Eta ja gehiago. Getaia gehiago. Bai, mina mateit izatea baino. Bai, ia Getaiko portu gainen hor hainbat lekutan oso arraiona jaten. Bai, kartera prestau. Baina, bueno. Iruñe parra egiten du.
Bai, eske kartera ez dago kitaren barruan, baina badakizu ezer eta ez dugu aipatu. Zer? Irratia, bateriez funtzionatzen du. Egia da. Zertarako, bueno, informatzeko zer gertatzen ari de kanpoan. Eta, bueno, aipatzen dute bateriak, eta ez dute aipatzen pilak, baina ulertzen dut bateria hitz egiten dutenean ere pilak barnebiltzen dituztela, ze TikTokeko bideoetan, bueno, pilak zituzten pila bat. Eta, gero... Eta bunker hori, a ver, bunker hori ez dago ondo pentsatuta. Bunker horrek behar luke. Norkitza egin du bunker bat, ez du bunker. Ez dago bunker bat. Nere buruan bakarrik bunkerra dago. Ez dago bunkerra. Etxea da. Kit bat, ari gara kit bat. Vale. Ba, orduan behar dezuna da, teiatuan panel solar batzuk. Bai, eta ez du eramango iziak. A ber, badaude bi aukera. Edo aizeak eramatea edo hemen Iruñan gertatu zen bezala incendiatzea. Ui. Eta usaina, etzen oso ona, etxe ondoan gertatu zelako. Baina, bueno, hoiekin faltako zen metxero edo pospoloak. Bai, beti. Bazpadare. Bai, baina hori, metxerok eta pospolok bi dauzkate bere arazotxoak. Ezetasuna balin badago, eta... Bai, igual etxe batean ez da bain beste zetasun ni berez ere bunkerra pentsatzen gizien. Bai, baina zetasunarekin pospolok batzutan utxe egiten dute eta zute tiratzen. Ezetasun askorekin ja faiatzen hasten dira, baina asko behar da. Metxeroa, bai, txiskeroa nik uste normalen fidagarriagoa dala. Baina, bueno, etxean nola lehorrean pospoloak ere aukera ona dira. Burni hauek, superviventzia. Bai, aipatu Lederman bat hori daukana. Bai, horako hotz. El último superviviente. Campingaz bat, sukaldatzeko, no? Gazak indoan sukalde txotxiki bat. Ze gauza, ze zenteniala den, Bueno, esautze bat. Guk bizi izan du diteu gaseko sukaldeak. Zure buruan, sukaldea elektrika da. Bai. Oraindik etxe batzutan gazdun sukaldea daude. Ez asko ja, baino badaude. Baino nik uste, bueno, maiketanik seguro. Eta brillo elektriko, eske txikia zan elektrikoa. Hori da, txikia zan elektrikoa. Ze gauza, Ostia, goin kanpingasa da txikia, eta bai, nik uste, ni 85 jaio nintzen, eta nire aurtzaroan, nire belaunaldiak, etxean, denek gasa genuela oraindik. Vitroceramika geroago iritsi zala. Desente, igual 10 urte beranduago edo. Hombre, baina... Juri igual ja vitroceramika gogoratzen duzu? Bai, nik vitroceramika. Bai, 10 urte horiek, 9 urte horiek. Ni jaio nintzanean beste etxe baten beziginan, eta hor bakit gasak intzala. Baina nik, ez dut inoiz sukaldatu gaseko sukaldo baten ustut. Barkatu, Gasa eta txiskeroa garizarete aipatzen. Behin, ikastolan, ordenagailuetan, bazegoen ordenagailuren batola trukatuta, etzegola... Naiz hitz egiten ordenagailuak baita gasarekin funtzionatzen manibelarekin zenbiltzan garaia itakoak eta paseon webgune bat esatezala comomevoyamorir.com. Bai. Nire esan zidan hilko nintzala, baina zan narratiba literarioa. Etxean zaude, zure zopa prestatzen kasuelan, gasa irekita daukazu, eta konturatu zara gas usain gehiegi dagoela. Bapatean zure pixukidea sartu da, eta zigarro bat piztu du. Ez dago gehiago. Hortxe, bum. Trauma bat, Bai. Ni iezkorra naiz, zen nire data pasada. Niri webgune horrek esan zidan, uste dutzela, 24 urterekin hilko zara, eta nire kasuan zen, etxean kortinek su hartuko zutela. Eta ja, 30 urtea dauzkat, beraz, ja nire eriotz urtea pasada, eta orduan ja, forever and ever. Forever and ever. Bai, eta gasari eta hainbeste beldurrez, baino esaterako Express lapikoari kriston beldurra diot. Nik bai. Zuk erabiltzezu Express lapikoa, mai? Bai, eta beldurrik ez. Nila eske, zuek entzundakoa eta hurakana baldin badator, pasatzeko. No, mira. No se la dice. Courtney Nilsson. Gorra, Zergatzak gainera Floridan gertatzen dira. Bai.
Bai. Horrela daude, Guaz, irudi guapoak, Komentariak honek dira. Estetikoki guapísimo irudi batzuk, Orain ikusten ari garen hori. ¿Por qué ponen ese audio que siempre? Bai, horrela. Vale, adostu dugu zerbait gehiago falta zigu eramateko? Bai, niri behintzat. Bakuko kontraseina. Bakuko kontraseina. Gaur egun baku berda denetarako. Antxitatea sortzen du, baku ez izateak, Bakua behar dezu denetarako. Eta egitziak, eta ez gogoratziak, okerro. Bai ba, orduan behar dezu, bakuko pasagitza behar dezu. Tatuatuta igual. Claro, osea, agian bukatzen da, urakana joaten da, eta ez dakit. Ez jaurlaritzak esaten du. Etxetik atera nahi balen baduzu, sartu zure bakua. Sartu zure bakua. Klabe pin. Edo, urakanak utzitako desastre honen kalte hauen konpontzerako, diru laguntza batzuk atera ditu. Eta bakua behar duzu. Horregatik. Hola izango zen. Hola izango zen. Bueno, gauza esan bizuet, pandemian diru laguntza gatera zituzten, enpresa txikiak eta indartzeko, eta teknologien bertxoak egiteko, eta bar. 4 urte pasa dira. Eta dago sin resolver kontzeptuan. 4 urte jaurlaritzan diru laguntza batzuk, enpresen garapenerako, teknologian inbertitzeko, COVID ostean utzitako zailtasunei aurre egiteko, 4 urte beranduago, orain dela 4 urte, enprese haiek egindako inbertsio guzti horiek, inork ez ditu erantzun, hartutako lan burokratiko administratibo guztia, 4 urte beranduago, zu jaurlaritzak ez du honen erantzunik eman. Flipatu, eta kasu bat nik gertu dudalako, baina horrelako kasuak egongo dira. Ja. Beraz, bakua lasaiet, igual bakua baukazue, eta gero urrango urakanar artere dirua ez zezue jasoko. Ez da important. Barkatu, eta nire galdera da, zer da bakua? Hau zer da, gure lurraldetasunaren trampa bat. Egia da, nik pentsatzen nun, zala... Baku autonomia erkidegoko erraminta bakarrik izango da. Ja. Bakua da, sinadura digitalerako erraminta bat iruñe, pixkat nan elektronikoa baino simplegoa dena, eta udaletxe askotan han bertan lortu dezakezuna, bestela, badaude leku batzuk, Gipuzkoan behintza leku konkretu batzuk, baina pentsatzen dut, Baku, Gipuzko, Araba eta Bizkaian bakarrik erabiliko dela. Nik autofirma. Autofirma, hori da, bai, Espainiar estatuaren sistema bat, baina jaurlaritzak badu bere propio bat. Bai. Wow. Como plan B bat, Osea, bueno, kodigo batzuekin. Baku da, Euskolabel. Euskolabela. Certificado digital. Bai. Euskolabela aipatu azkenean segertatu da Sagardoarekin. Irekideago. Ja, ber, esken niregon pentsatzen bunker baten hola gauza oso larria zala. Bunkerrarekin dela kit bat, osea, kit bat izango duzula kutxa batean edo agian zure despentsan edo nolabait leku seguruenean. Sagardoa, Joselito Ordeazpikoa al vacío, mesedez. No para. Zera, txokolate beltza, tableta batzuk, hori... Imprescindible. Zegi jo. Pues falta dira liburuak eta kuadernoak eta... Esan dut ni? Emoziorako, bai, esan dugu. Komuneko papera. Horire bai, ikuseta gor. Bai. Esango izuet, jendeak bere gaitasunaren gainetik egiten du kaka. Osea, gauza bada bizitzea zure gaitasunaren gainetik. Hau izan zala, pixka bat, sistema kapitalistak ezarri zigun autoesplotazio sistema bat. Eske bizizarete zuen, a ver. Zera, bokaio bat afaldu dolatzo, osea, hori ez da inbesteako. Baina kakarekin uste dut bai egiten dugula kaka gure gaitasunen gainetik. Pandemia iritsi zenean, jende ikusten zenuen, 228 rollo paper etxera eramaten. 4 urtetan ez dena inbestekak ingota. Ez, hori da, seria kolektibo bat. Ez da esplikazio. Aparte, etxen komunen zaude. Txarrenera, eskuarekin garbitu eta eskua garbituko duzula. Komuneko papera etzela, Kristo aurreko 27. mendean asmatu. Orduan beste 2 garrafa behio, berko dituzu. Total. Claro, ura gia faiatzen du. Bueno, eta kaka hori noa doa, ura faiatzen. Claro, eske orduan kaka jardinan egin behar dezu. Bunkerreko jardinena ez etzela bunker bat orkatu. Nik liburuekin zalantza ditut ere, osea, porque huracana baldin badago ez eraman lo que el viento se llevó. Wow.
Oso horra, hau, Baina, bale, orduan, liburuak, bai, libururen bat, komuneko papera. Esan behar dut, hemen aurrean dudan zerrendan komuneko papera ez dela agertzen. Bakarrik ura, garbiketarako urak. Ikusten, oraintxe dago, lehen aipatu duen gizon hori pentsatzen, klaro, konpresak eta kopa menstrual arman bar ditugu, baina komuneko papera ez, ezta? Hori ari da pentsatzen, arkaguso. Pues, seguro. Baina bai, agertzen dena eta harritzen hauena pilo bat dira izotz poltsak eta hozkailu bat. A ber, ez badago energiarik. Ja. Montre, osea, bateria gortuko zaizu hozkailuarekin. Eraman kontserba latak, eta listo, pues, pikilloko piperrak, orburuak... Dena Nafarroako hegoaldeko errotiko tornadoak egingo dio, edo hurakanak egingo dio euskarari puzka. Baina, bueno, errigora bezala, Baten batek ez badu identifikatu, eta errigoraren kanpaina, pues, hortxe egongo da, Alkaer. Gauzat esango izuet, balin badozkazu konserban sardinilak, eta esan dugu leheno, pues poloak edo txiskora badugula, eta komuneko paperare bai, nik badaukat rezeta bat, sua begeratzen bazarete etxean, ez daukazu egasa, latako sardinila horiek parrillan prestatzeko. A ber, nola? Hau, ojo, hau da superviventzia tip bat, baina oso jebia, eta oso ona. Ze jaten dezu bero, zurik euki gabe, bueno, txiskero baino, ez daukazu hornillo bat, ez daukazu kanpingasa, ez daukazu... Aldazaigu arginanoren abestia edo lako zerbait. Arginanoren abestia, nola arginanoren abestia? La doles? Sabes que de la panza viene la danza tirriquitán. Que placer andar en la cocina. Ba, ez dakit, non topatu hori. Ba, zuek hartzen duzue, sardinilla lata, eta irikitzen duzue kontuz, tapa guztiak kendu arte, azpikalde hori garbi usteko, olioa bota gabe. Bueno, pixkate tapan joaten bada, baina olioa barruan mantendu. Eta hartzen duzu komuneko paper zati bi, alegia, zati bakarrean, baina bi pliege bezala, buelta ematen diozue hola, eta uzten duzu xafla batean. Zeita nola azaldu ondo. Papera badaukan mozteko puntu bat, ezta? Lehenengo karratua. Bi karratu utzi eta doblatu. Karratu bat balitz bezala, bi karratu, pixkat potolitogo eukitzeko. Balin bada triple kapa oitako bat, bakarrarekin nahikoa zuen, baina paperola merke zurreko balin bada, pixka lodixego. Eta hori jartzen duzue, justu, zentratuta, sardinilla lataren gainean. Eta labantxoarekin edo Ledermanaren navajakin edo, pixkat laguntzen diozue, papera oliotan busti dadin. Eta geratuko dira, lata kanpotik, paper puxka horren lau puntak oliotan busti gabe. Pixkat zirkunferentzia da, bueno, lauki zuzen borobildu hori da lata, hori oliotan bustiko da. Ematen diozue sua lau puntei, kanpoko lau puntei, eta paper horrek egingo du pixkate kandela baten metxaren efektua edo. Olioarekin, olio hori egongo da zutan. Bi gauza ondauzka, mendian zaudete eta ez daukezue zurik egiteko aukera ondirik edo, horrek beroa ematen du. Eskuak ondo berotzeko moduko beroa ematen du. Eta utzi hor, zutan, 10-15 minutu. Lasai. Hor berotzen zarete, olako batean badirudi konsumitzea, baliteke konsumitzea, edo zuek putze egiten edo itzaldezakezue, eta labana lagunduta, paper hori karbonizatuta egongo da, belztuta. Horren, garrantzitsua da, pixat kontuarekin, karbonizazio hori sardinilla barrura ez botatzea. Nahiko ondo ateratzen da, labanarekin, osorik, xafla bat gogorra bezala, papera gogortu egin da. Eta horrazkezue sardinillak. Parrillatik pasa izan bazin dituzte bezala. Daude, bero eta parrilla zaporearekin. Bai. Randoma. Oso randoma, baina... Zukin dezu. Bai. Danubio erdia horrekin pasan. Tope. Vamos arainak. Eta nik badut galdera bat aplikatu daiteke beste kontserbaetara? Claro. Justu, Jon Lizen bezu ikusten egin da parra gure eman dit, baina zure galderak ere bai. Bai, baina egia da ez dela hain ondo geratzen. Baldin eta Melokotoiak en almibara, Jon Lizen mezua. Jon Lizen mezua. Nese dezin igo ril bat horrekin. Bi gauza ondo dauzka. Ondo azalduko zara eta ulertu egingo dugu. Ez duzu ulertu beraz, Jon Liz? Nahiko ondo azaldu dut, ez? Nik ere ez dut ulertu. Ez diazu kaso zipitzik egin? Bai, ez kentzun da daukat ez egin bat izau. Eta ril bat ja badauka inigok bere Instagramean. Egia da, Jon Liz. Eta horre erakusten du.
bai, sartzen bazara nire Instagrameko destakatuetan Danubioko storietan, hor egongo da, ez dakit asko daude, baina baten ikusiko duzu nola egiten dudan, sardinina. Influencer. Influencer, ikustezu. Boomeran influencer. Aizu gauza bat, baina nik idoian ikusi dut gauza bat eta asko interesatzen zaite. Bai. Zer egin bizirik lurperatzen bazaituzte. Zafinile batzuk. Wow, nik igual lau bideo ikusi dut YouTubeen hortaz. MrBeast youtuberra. Bai. Horregintzun, zan tipo reto bat oin bertzula, 7 egun lurperatuta, beha zeon barruan, eta igual 3 metrota zeon lurperatuta, eta 7 egun oin bertzan hor barruan sartuta, eta bizirauten. Eta imaginau gorputza ezekalte egiten dion, ateratzakoan, doktore bat edo mediko bat bertzala, vigilatzeko etzala ezer gertatzen, ze karo, etzanda zaude 7 egunetan, eta ezin dezu golpea jaiki, eta orduan mediko bat berda hori behitzeko. Ba. Alan Poeren ipuina, Alan Poek bat zeukan ipuin bat bizirik lurperauta, eta baita ere judin imagoak bere garaian iten zituen horrelako eskapismoak, kutsa baten barruan, ezak izen metrotona gainetik, eta hortik atera, ez? Eta Jauma Balagero, da uste? Jauma Balagero errek pelikuletako zuzendaritza, badauka pelikula bat, Buried, dana baita gizon bat dagoela Ryan Reynolds da, eta dagoela lurperatuta, nonbait, bai. Eta uste daukala telefono bat, ez dakit olako zerbait. Pentsatzak, ja bakarrik agobiatzen hau, ni naiz nahiko klaustrofobikoa, orduan ja pentsatzeak nahiko agobiatzen hau, baina justo hori da lehenengo gauza egin behar ez dena, ez agobiatu, lasai egon, nik ez dut uste lortuko nukeenik, hasi que bertan seko geratuko nintzela, eta hori egin eta gero zer egin behar da, ikusi zein den zauden lekuaren tamaina, ez jakiteko ze espaziorekin jokatzen dugu. Eta, klaro, hori eta gero zer egin behar dugu, zein da helburua? Ateratzea. Orduan, nola aterako gara, aportu beharko dugu, gauden hilkutxa baldein bada edo X. Ze gauza ditugu gure inguruan probestu ditzazkegunak hori apurtzeko burua? Hori nik uste dut azkenean dela azkeneko aukera, ez? Mantendu behar baldin bagara bizirik. Baina agian zapataren bat, agian badugu beste gauzen bat, utzi egutela oso abegikor. Lurperatu zaituzen horretan, gainean jarri dute 300 kiloko losa oitako bat? Ez, lurra. Lurra bakarrik. Lortzen da lurra. Eta lurrean, baina kutsaren barruan zaude. Hori da. Eta orduan, ja topatu duzula zapata, karo, hasi baino lehen kolpatzen, ze kolpatzen hasten garenean eta apurtzen dela, ze eroriko zaigu gainera, teorikoki. Lurra, orduan, ez itotzeko eta ez irensteko lurra, sudurretik ezagotik, jarri beharko dugu, erabilita gure kamisetaren bat edo zerbait, sudurra eta hoa tapatuta. Zapata bera ere, zapataren zuluamen sudurra eta hoa tapatzen, espazio desente da. Karo, eta zapata nola egingo duzu, erabiliko duzu kolpatzeko eta apurtzeko gauza. Eta beste gauza bat, dependen hori, agian horrek zorabiatzen du. Bai, barkatu, zaudete lurpean enterratuta kaja baten barruan eta ez da izen bat kilo lur gainean eta arazoa da zapatia gaizki usaitzen duela. Mesedez, honen analizia serio bat egitzea. Nik gertatzen esango izuet, hori gertatzen bat zeizue hil egingo zarete. Jon Lizek esan du hasieratik. Ze gertatzen da, erantzun du, hil. Batetik, hipoxian egongo zarelako. Nik galdera bat, sagardoa, txokolatia eta labara multius, baukagu guainik. Taukelelea. Lehenengo gauza, sagardoa, Importante. Ni izenean nahi dut gaztatarta. Kutxan. Bueno, nik kontzeptu kuriosa egiten zait, Baina, incineratuta ezin da, ez?
Ez. Oh, mai. Uf. Gauza, esango izan, nahi gai honek pixkat mal rollo ematit, hola, pixkat... Ematera beste vuelta bat. Imaginatu, zu pentsatzen duzula zaudela lurperatuta. Baina zaude kutxa batean. Bunker baten barruan? Bunker. Nik ingo nuke jardinera, jun. Ni gimnasioa. Mira, gimnasioak gure bai. Bizita estatikoa, eliptika igual. Eliptika oso ondo. Momentu horietan eliptika oso ondo. Venga, gauzat esango izet. Azken gaiari helduko diogu, ze hilik lurperatzearen gai hau pixkate Bai. zungo egiten ari zait. Gasteizkera berria, mai. Orbitin, Zumbin eta gehiago. Gasteizkera? Gasteizen. Zein dute hori? Gasteizkera? Txiste hori erabilita dago, Bai. Saiontan egin duzu? Ez. Zuk ez? Ez. Norbaitek egin du? Sonatzen. Igual Julen Goikoetxeak egin digu. Izango da. Julen Goikoetxea, zuk hori egin duzu inoiz, entzuten ari da, seguro, Julen. Eskutatik joten aizaizu, esan digurentxe Julen Goikoetxeak. Gasteizkera berria izango da, baina sufijo oso zarra da, ing. Beti hitz guzti hauek, neologismo guzti hauek, bukatzen dute ing ekin, ez? Ja. Bueno, era, zeitz. Orbitin. Orbitin. Nik aipatu behar dut, bilatu nituela eta ez nekiela zer zen. Ea, ze iruditzen zaizue izan daitekela. Nik uste hori dala, geratu zela norbaitekin, iritsi zea hor erdi behan du erdi galduta, ez ezulekua ezagutzen da. Kaixo ire, hemen nabil orbitin pixkat, como bueltaka hemen inguruan. Hemen nabil orbitin. Aldo izan, Edo... Orbitin da inguruan bueltaka ibiltzea. Eta orbitin da lehen, zure garaiko izkeran, inigo? Merodear. No. ¿Es? El perro del hortelano, que ni come ni deja comer. Deja comer. Ba, orbitin pixkat horrela. Orbitina da, a ber, goztina badakigu. Ba, orbitina da, goztinaren anaia bezala. Esa manipulazio. Goztin egin nahi dizut, baina naiz guztiz desagertzen. Eta orduan, eitet breadcrumbin pixkate bai tarteka? Rabi bueltaka, eta orduan bueltatzen naiz zure gana noiz behinka, eta aldentzen naiz, eta bueltatzen naiz. Eire sentitua oso arroneta zen, ostia. Atxo non egolako hitzak ezauzitu, Ba, hori, imaginatu, pertsona bat desagertzen dela gauza X-engatik. Jo, eta bai, biziri lurperatu dute berriro, ez? Baina, noizean behin, ematen dizkizu bihotzak estorietara, edo idazten dizu iruzkinen bat. Eta, osea, se hace notar. Baina gero, desagertzen da. Hori da orbitina. Nire garaian... Manipulazioa. Errenteri nire garaian, zegoen buelta bat, nera beguzti paseatzen ematen zituzela, eta egiten zutela tontodromoa. Tontodromoa, osea, igande, bueno, aste bururo, gazteko horrela, bueltaka eta bueltaka, eta ikusteko zure ez dakizen, berriro eta berriro eta berriro. Esango nukela, garai bateko orbitina. Horre badak, abese termino bat, gaur egun, ezagit esan leiken, a ber, esan, hemen dena esan daiteke. Kuti buelta. Kuti buelta, no? Vale, baina orduan, orbitinaren eta breadcrumbinaren arteko desberdintasuna, ze oso saretatik ari zarete... Ja. Breadcrumbina aipatu genuen, zala pixkat como ogi apurtxoak ematearen ze hori ez, saretan tarteka like bat uzten dizut, zemuz bat galdetzen dizut, Instagramen reakziotxoak egiten dizkizut, baina ez daukat zurekin berriro geratzeko asmorik, pixkat horrela laburtuko litzak ez. Iguala da. Eta orbitin ere pixkat horari gara kokatzen. Ez palin bada, fizikoki hartzen dela zure ingurura. Ez, baina nik uste dut breadcrumbina dela gehiago, en plan, atentzioa deitzeko, eta bestea da, espreski egiten duzula, osea, bapatean desagertu zara ezakit ezer zutaz, eta bapatean kiak, eta desagertzen naiz berriz. Eta denborara berriz. Kiak. Ulertzen dut. Eta gaina,
bai, ze orbitan dagoen zerbait pasatzen da puntu batetik, isa denboraz behin, hola, txapa, eta orduan desagertu agertu, eta maiztasuna ez da finko izango, baina, bueno, bai, tarteka agertu eta desagertu denbora luze batez, eta berriro orbitin, bai, zentzu guztia dauka. Hori da. Hurrengoa. Eta Goiuri, ez egin tramparik, begiratzen interneten zer den. Chat GPT. Zer da zombina? Ez que badakit. Buru datortzen zaita bidez, ez dakit. Ez da goizeko 6etan etxera botatzea. Jarrita, eguzkitako beta horreko jarrita, kaletikan ibiltzen diren gaztek. Dea zombik bezala. Zombik. Ez dauka zer ikusirik, baina. Nik bideo nahi guzten un hori, eguzkitako beta horrekoak, airpotak edo kasko handiak, eta hola. Vale, izan daiteke... Otagitu. Ja, nintzen zer okurritzen. Zan dezaket Iruña. Venga, bota. Badakizu? Edo begiratu ezu? Ez, badakit. A ber, nahi gauza bat esango izut, ezke nahi gauza guzti hauek gertatu zaizkit. Ezke, ni harremantzen naiz kukaratxoekin bakarrik, eta orduan gertatzen zaizkit horrelako gauzak. Badakit gorko saioa bukatzeko zea besti jarriko dugun. Orduan, zombien esango dizuet zer den. Zombien da, norbaitek gostin egiten dizunean, eta handik denbora batera, izan daitezke hilabeteak urteak danadalakoa, agertzen da berriro ezer gertatu izan ez balitzen zala. Kaixo! Karo, berriz bizitza dator beste modu batea zombi bat bezala. Hori da, bai, hori da. Da, hiltzen eta bueltan dator, ez? Ja, orduan goztinan, desagatu zen pertsona hau, ez dakizu bizirik hilda dagoen, biziden ondarri bin ala saratogan, eta batean, hortxe agertzen da berriro, kaixo, zer moduz? Wow. Hori da zen. Kukaratxoei omenaldi egin zien kantu honetan Ruper Ordorikek. Guazen denok. Morro, morro. Ezin dala ibili. Ez da kolako. Erreteko mire joni. Entzuleok gustura aritu gara hemen aurrera etatzera, baina Iruñe astiz larunbe, agurtu behar dugu. Ondo esan dut, ez da, Iruñe? Bai, astitz. Ez daki, baina bai. Iruñe astiz larunbe, ez da? Astitz. Astitz, abarkatu. Iruñe astitz larunbe. Beti arkakuso ditzen zaitugut, azkenean abizenak aztu. Iruñe, placer bat, datorren astera arte. Zintzibili, gozatu asteburu aurrea eta asteburua, eta hango gara berriz ere. Berdin, buxoti bat, kuadrilla. Iruñere badabil orbitin, astean behin datorrola orbitan. Nori da, orbitin ona. Arkakosin. Arkakosin. Aio. Eire Maia Manterola. Bai. Ikertu, zu Maian arraiona non jatio. Beitukoet. Mai Gorostiaga Pozo, datorren ostegunera arte. Plazer bat, trakizu zeko gauzka, sagardo pixkat. Igual moka utxik, jakon barde orain, Hola, txistorra pintxo eta kroketak ez, Ionliz, igual kroketatxo batzuk orain elitatik egazketorriko. Goiurez izan handia bihar arte, entzuleok bihar goizeko 10:05 hementxe naiz irratian izango gara, orain informazioaren txanda, gure informazio zerbitzuen lankidekin, zaindu asko, Labezo Morro maitagarriek. Erreteko mire joni. Keep calm and bigarren kafea.